obri zelandan eta zertzu faltari zen astelenin arribatzaren esangozku udaleko arduradunak eta teknikariak eta mendixan dabizen teknikariak. Eta problemire, ba, geru eta argixaua geratzen gazkule, ba, ondarrotik bilboa errezkuten gazela, baina bilbotik ondarrure gauza bestizela errezaiatik. Diputazioi da hor atzeatu eta atzeatu eta atzeatu eta atzeatu. Eman ben berri on hiru aste edo aste betin erantzungo benela diru zer edo zen bat erozelan emango ben. Berri jan ben, eskatu ben atzeapen bat, eskatu ben bigarren atzeapen bat hori erantzun emoteko, baina azkanin, pues ya estos como te lo peik, no es erantzun gora bende. Eta orgaz zain, ba etxitan os bueltatuko, eta ubidioi noiz, aukalioi noiz zabalduko, eta zain, zain da. Atzeatun jabe neurrizkampo hasieratik, hori hasieratik salatu dugu, atzeatu gabe hasieran argazki etxea bai etorri zin mendire eta ikusi gendu zen unerrementeria eta ikusi gendu zen, baina gero, ba, esaten dabe udalana nala erantzukizune, guk ez dugu hori etuzkutiuten, erantzukizune udalana izan dabe, udalak ez dugu hori diru hoi, eta direik estan hartin, pues, amez egin bo. Eta hori eurape bakixe lagunden berdabela, baina hor da biz, zelan, zemat, eta noiz lagundu, atzeatu, eta lau familiak alin, eta aukalioi irizpide baik, eta hor zen, pendiente. Astelenin esamosko udala gauza zelan da zen, baina ez dauke bape itxura honik, diru eta jaten estan hartin, eta diru baiotin ebe, ez dakien muzea, jakonan, edo, idei bestela.